Nik orain egingo duan ekarpena emagin elkarteko kideon ekarpena da, eta beraz talde ekarpena denez eta 5 minutu ditugunez, ba irakurriko dut alik eta ondoen eramateko 5 minutu horietara. Guk ezagutza kolektiboaren inguruko gogoeta batzuk ekarriko ditugu ona, eta bueno, hortaz arituko naiz. Bai eremu politikoetan eta bai eremu mediatikoetan, kultura akademikoaren ohitura zenbait gero eta hedatuago daude. Adituaren kultura izendatu izan da joera hori, eta kezka agertu dute hainbat eragilek, eta agertu dugu, ez, hainbat eragilek, mugimendu feministan ere joera horrek indarra hartu duelako, ez, oraintxe Amaiak ere adituaren kategoria hori aipatu du. Testu inguru horretan, bi ideia jarriko ditugu guk auzitan, autoritatea eta adituaren autonomia. Izan ere, bi ideia horietan sostengatzen dira besteak beste, ezagutzaren transmisiorako egitura hierarkiko gehienak eta normalean egitura horiek ere badute oinarri patriarkalik ere. Adituaren kultura horretan garrantzia handiagoa du nork eta nondik transmititzen duen zerbait zirkuitua bera baino. Alegia, norekin, nola, zer eta norantz transmititu baino. Jakina, nork transmititu badu eraginik. Baina sinesgarritasunaren eta erreferentzialtasunaren auzia litzateke nor korretan bakarri jokatu behar. Gainerako aldagehiei ere erreparatu behartzaie, alegia zirkuituare, harremanei, sariari, komunitateari. Nork transmititu horretan indarra jartzeak, nork hitzegin horretan indarra jartzeak, eta gaur ere asalmadazan, baina izen abizen batzuk jarri dira kanpora begira, ez nork transmititu horretan indarra jartzeak, autoritate edo genio tradizionalaren oihartzuna dakar. Zentzu mitologikoan, genioa sakratu bihurtu oitzen eta hartara gurtu ere egiten zen. Gaur egun, gurtze horren arrastoak egon badaude adituekiko sorturiko miresmen harremanetan. Eta harreman mota horiek nolabait badira ere botere harreman mota batzuk. Kasu askotan, politika eta kultura mediatikoak sustaturiko harremanak badira ere, miresmen harreman horiek gero eta hedatuago daude bestelako dinamika kolektiboago edo sozialetan. Gurtze hori kontsumo modu bat da, askotan mediatikoki sustaturikoa, eta ez da egoten mamiz edo edukiz beterik. Eta kidetasunerako oztopo izateaz gain, borroka kolektibo iraunkor baterako ez dira bide eraginkor. Gurtze horiek bapatean puztu egiten dituelako eremu mediatikoak, baina puzten dituen bezala egun batetik bestera ere pizza ditzakeelako eta ustu ahala komeni baldin bazaio. Bestalde, genioa edo aditua edo genialitatea deitzen den hori, askotan pertsona autonomo eta independientetza jotzen da. Jakintzaren mundu individual eta isolatutik egarpenak egiten dituena. Nolabait, genialtasuna da buru adimentsu bat gorputzi gabekoa. Ari naiz diskurtso tradizional horretan. Baina ezagutzaren sorkuntza oro berez da kolektiboa, guk ondo dakigun bezala. Batetik, ezagutza sortzen duen pertsonak babesare bat behar duelako, zaintzarako eta sostengurako sare bat, eta bestetik ezagutza elkarreraginean eta elkarlanean sortzen delako beti. Adituaren autonomia hori mito bat delako feministok askotan salatu dugun bezala, pertsonaren erabateko autonomia ere azken batean mito bat den neurrian. Ezagutzaren sorkuntza oro kolektiboa dela jakinik ere, ezagutza transmititzeko egiturak ez dira modu kolektiboan eraikioi. Eta ezagutza modu kolektiboan sortzeko guneak gutxi dira orokorrean esplizituki kolektiboak direnak, ari naiz. Eta gainera zirkuitu hierarkiko gehienek ez diote premia edo behar kolektiboei erantzun hori. Mugimendu feministaren ardatza askapen kolektiburako proiektua garatzea denez, funtsezkoa zaigu ezagutza kolektiboa sortzeko, sustatzeko eta hedatzeko zirkuituak eraikitzea eta gainera eraikitzeaz gain horiek ere ikusgarri egitea, alegia pertsonak baino gehiago zirkuituak egitea ikusgarri. Hala egin izan du historikoki mugimendu feministak manifestu eta irakurketa kolektiboak eginez edo eztabaida taldeen dinamikak garatuz. Baina azken urteotan gutxitu egin dira alako dinamikak eta kultura mediatikoak ere sustatu egin du izen abizenen kultura.
Eta egoerra horrek zaildu egin die ekimen kolektiboei ahotsa hartzeko eta ikusgarri izateko traba gehiago dituztelako halako egoera batean. Azken batean, erreferentzialtasuna gaur egun joko zelai bakar batean lehiatzen da sarri, ikusgarritasunaren joko zelaian. Eta esango nuke Amaiak aipatu duen lekuan eragiteko zailtasuna ere pixkat hortik datorrela, ez? Ikusgarritasunaren zelai edo joko zelai hori agian orokorragoa delako eta lekuan eragiteko zailtasunak ekartzen dituelako. Mediatikoki ikusgarri dena bihurtzen da sinesgarri eta erreferentzial eta neurri batean jende batentzat autoritate. Joko zelai horretan eta produkzio basatiaren aro honetan asko ekoiztea ere funtsezko logika da. Baina eraldaketa politikoek eta dinamika kolektiboek patxada eta iraunkortasuna behar dute, eta ez ekoizpen kate zoro batean sartzea. Mugimendu feministak sortzetik beretik lan ikusezina balioesteko ahaleginak egin ditu. Eta ezagutzaren esparruan ere bide horri lotzea beharrezkoa da. Badiralako adibideak eta jardunak asko eta baditugu hemen Josemi Zumalabe Fundazioko kideak eta bide horretan beraiek egin dute lan handia eta kasu hortan ere jarduteko modu batek egin ditu sinesgarri eta referentzial Josemi Zumalabeko kideak. Azken batean jardun horrek kontuan hartzen du norekin, nola, non, zer eta norantz transmititu zerbait eta ez bakarrik nork eta nondik hori. Jarduna kontuan hartzeak, ezinbestean kolektiboa eta komunitatea kontuan hartzea dakar. Harreman sarei erreparatzea eta norabide bakarreko ezagutza zirkuituak saiestea. Halako zirkuitu kolektiboak sendotu behar ditugu eta asmatu beharko dugu erreferentzialtasunerako bide berriak sortzen. Badugu hor erronka handi bat, izena bizenen eta anonimotasunaren arteko eremu bat egituratzea. Eremu horretan ezagutza jabetza baten modura ez trukatzea da helburua, baina aldi berean aitortzarako bide berriak sortzea beti ere kolektibotasunaren mesedetan. Ez anonimotasuna ere izan badelako feminismoak askotan aurre egin barizan dio ere anonimotasun horri. Ta denbora eta pertsonala eta kolektiboa zaintzea ere beharrezkoa denez, onaino gure minutuek eman digutena eta orain zuek hitza har dezazuen. Eskerrik asko.